Jarraian ikusiko duzuena musika talde baten bidaiako egutegia da. Euren herrian elurrak asteaz bat, instrumentuak lepoan hartuta, Kuba eta Mexikora abiatuko da taldea, bestaldean ze aurkituko duten ondo jakin gabe, baina ondo pasatzeko gogoz. Izan ere urte guztia kontzertuak ematen arata ona ibili ondoren, taldea eskapada bat egiteko amorratzen dago, eta halako gogoarekin ez dago trabarik gazte hauek lurrean gerarazteko. Kubako gobernua gonbite ofiziala egin zien eskaeren bitartez, Kuba Rocken parte hartzeko. Ideiak laster egin zien Kilikili taldeko parteideei. Tamalez, Cumbre Latinoamericana delakoa garai berean egin behar zuten, eta korbatadunek erabaki zuten Kuba Rock etzela ona kumbrearentzat. Begiristan dagoenez taldeari berdin dio Kuba Rock egon zein egonez. Taldeak jotzeko gogoa dauka, y que sea lo que pide quiera. Encontrarán las consignas de seguridad. Euskal Herria elurretan dela irten eta 9 orduan lursail zurietatik irla tropikaletara pasatuko gara. Matxitxaren etxera abiatuko gara, berak lagunduko baitigu lehenengo pausuak ematen. La Habana inguruan makina bat etxe eta leku aldaketa egingo ditu taldeak. Hasieratik taldeak hotelak alde batera utzi eta gobernuaren bermearekin edatuta dagoen alokairuko etxeen sarea erabiltzea erabaki du. Taldea kalezalea da eta nahiago du kubanoekin tratuan ibili turista artean mugitu baino. Eta tarteetan badago erritmo kubatarrez gozatzeko denborarik ere. Maixu lanetan ari diren bi kubatarroiek, gauez hoteleko animadoreak dira. Ona hemen jornala irabazteko egin behar duten ikuskizunaren zati bat. Gauak emankorrak dira, eta abestiak improvisatzeko gogoa pizten dute. Hice un poco de periodista improvisado y le hice una pequeña entrevista al cantante del grupo Exayat, un grupo vasco que estuvo aquí en La Habana. Se llama AUO, A-U-O, solamente 3 letras y las 3 son vocales. Y el miércoles 8 a las 6 de la tarde estará en el Patio de María. Pues bien, ya he escuchado estos conciertos, estás escuchando ya de fondo a Exayat y con este número que se llama Mundaba. Mexikora joateko bezpera, atseden hartzeko erabiliko dute. Batez ere ekipajearekin aratauna ibili den baloiari osteko batzuk emateko, eta kostakoei dagokien bezala itsasoa atsegin hartzeko. Con destino a México. Para su información, la duración estimada del vuelo será de aproximadamente 2 horas y 40 minutos. Pinta por detrás de la cabeza. Los adultos deben colocarse su propia máscara primero y luego ayudar a los niños. Taldea umoretsu helduko da Mexikora, naiz eta goizaldeko orduetatik jaikita ibili ekipaje guztia batetik bestera eramateko. Hirugarrenez etorri dira Mexikora, eta Flama zai izango dute aireportuan. Aurreko bisitaldietan gida bezala ibili zen eta orain lagun handiak dira. Baina etsaiakekoekin oso harreman berezia dauka. Poliziak ere harrera ona egin dio taldeari. Acabamos de llegar a México. Donde el grupo va a actuar unas 5 veces en 4 días. ¿Ready para go?
Gauean erabakita, goizeko 6 aldera, taldeak Iztapaneko kobetarako bidea hartu du jaiegun bat egiteko. DF-tik 2 ordura giro baserritarrean sartu gara. Hiriburuko konsumismotik urrun txabolak eta txirotasuna dira nagusi. Sustraietatik hurbilago eta oraindino lurrak emandakoarekin bizi dira hemengoak. Mama Petra aurkituko dugu bertan, inguruko belarrak ezagutzen ditu eta bere etxera gonbidatu gaitu. Toki eta kamera umeekin geldituko dira, ama eta beste taldekideak kanpora joango diren bitartean. Umeak pixka bat kokilduta daude kameraren objektiboarekin, baina badirudi harreman ona egin dutela. ¿Cómo? Anaí. Bonito, yo Toki y este Juanjo. Ardilla. Ardilla. Hola, Ardilla. Eta bertako jaki tipikoak ondo bazkaldu ondoren, taldeako bazulo batean sartuko da Jose Gidaren laguntzaz. Kobatik atera orduko Flamak balnearioko urrepeletan murgildu gaitu. Honek bai, badaki taldeak ondo zaintzen. Ona ezin du edozein mexikarrek hurbildu, erdi edo goi-mailakoak bakarrik etortzen dira. Batek daki nola, baina Flamak barruan sartu gaitu. Ja, batzutan rockero bizitzi gorrara, Taldekideak 20 urte gaztetu dira nanoen moduan ibilita. Egun ederra izan da, eta gorputza eta arima lasai utzi dituzte. Tianguis del Txopoko plaza jendez gainezka dago gaurko kontzertua dela eta taldekideak presko eta gogotsu datoz, naiz eta ze aurkituko duten jakinez. Esta es la vergüenza 92. Es el aniversario internacional del Chopo.
Hoy con Exayak, en el circo volador también van a estar. Kontzertua bukatu da, baina ez ustekoak ez. Bapatean jende